Arratsaldeon, orain bai arazo teknikoak gaindituta, 2024ko urtarrilaren 24 dugun honetan, asteazkenez oraingoan, ezohiko bilkurarako deialdia luzatu da eta zinegotzi gehienak hemen gaudenez, baten bat ere lan kontuengatik bidean dela jakin dut, baina etortzeko asmoa adierazi du. Baina orduz pixkat berandutu bagera ere, udalbatzarekin hasteko asmoa dugu. Oraingo honetan, eguneko aztergaiak ez ditugu berrestu behar, aurretik onartutako eta zabaldutako aztergai berdina izango dugulako jorratuko duguna. 8 puntuko udalbatza dugu, baina 8 puntu hauekin aurretik, adierazi nolabait, azkeneko udalbatzan hitz egin zen gobernu edo agintaldi planari buruz, jadanik agintaldi plana aurkeztu da eta etxeetara bidali da dokumentua bere osotasunean, eta baita zinegotzi guztioi edo utzi zaizuen ale bat mahai gainean aztertu eta inolako iradokizunik egin nahi izan ezkero egiteko aukera izan dezazuen. Honela bada, ongi baderitzozue, alkatetzatik eratorritako lehenengo puntuarekin hasiko gara, eta lehenengo puntua PSEek udaltaldeak taldearen bozeramaile titularrari eta ordezkoari buruz aurkeztutako idatziaren berri ematea da, eta normalean beste talde guztiok legealdia hasietzearekin batera izendatu genituen udaltaldeetako ordezkariak, eta dakizuenez PSE udaltaldeko zinegotzi batek gaixotasuna zela eta beranduxeago hartu behar izan zuen ordezkari kargua, eta kargu hartze horrekin batera udaltaldearen sartzea eskatu beharra dagoenez, idatzia aurkeztu dute urtarrilaren 17an ez banago oker, eta besterik gabe adieraztea bozeramaile titularra Noemi Odriozola izango dela, eta bozeramaile ordezkoa Josu Alvarez Jeregi izango dela, eta honen berri ematea dagokigu udalbatzari. Inolako galderarik? Ongi baderitzozue, bigarren puntura pasako gara, eta bigarren puntuan berri emate batzu ez aparte, proposamen bat onartzeko ekarriko dugu. Honela 2024, 2021, 2022 eta 2023 alkate dekretuen berri emango dut. Jakin badakizuen bezala jada Abotxanitz eta EH Bildu udaltaldeek akordioa sinatu zuten aurreko urteko abenduan, eta akordio horretatik batetik tokiko gobernu batzarreko kideak osatu egiten dira Garoaleku Onaren izendapenarekin, 71. dekretuak hori dio. Korporazioko alkate ordeen ere urrenkera aldatu egiten da, eta kasu honetan bigarren alkate orde bezala izendatu dut Garoaleku Ona, eta horren harira, 3. alkate orde izango da Lupe Keiruga, 4. Josu Peña eta 5. Hortzi Alonso, eta Estitxu Urtizberea eta nirekin batera gobernu taldea osatuko dugu. 72. dekretuan hori azaltzen da, eta 73. alkate dekretuan alkatetzak dituen eskumenetako batzuk, bigarren alkate ordeari, kasu honetan Garoari, esku ordetzen dizkiot, eta hori horrela euskara, ingurumena eta energia gaietan ditudan eskumenak, eta zehazten dira ze terminoetan, Garoaleku Onari eskualdatzen dizkiot, eta horren berri ematen da 73. dekretuan. Berri emate hau ez gain, proposamen bat ere egin dut, eta proposamen honen arabera, bigarren alkate ordearen alkate ordearen kargoa dedikazio esklusiboarekin ordaintzeko proposamena mahai gainean jartzen dut,
eta urteko soldata edo ordainsaria, hobeto esan da, 53.876,25 eurokoa izatea proposatzen dut, eta alta ematea ere gizarte zerbitzuetan, elkarkidetzan eta funtzioi dagokionean, azpitaldeari dagozkionen zenbatekoan jasotzeko proposamena egiten dut. Baita bizi eta istripua seguruetan beste kideok bezala batzea ere proposatzen dut. Proposamen hau bozkatu egin behar dugu eta bozkatu ostean ebazpena Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko dela jakinarazten dut. Inolako galderarik edo zerbait esateko asmorik? Zalde hon denekeri, Aurre. Igor, mi esker. Aroa, Iztorria. Bigarren alkate horrentzat planteatzen den soldatari buruz, ez dugu deus esaterik. Usaien gobernu kide aurkeztu zen proposamenekin egin genuen bezala. Hala ere, udal gobernuak zer balio duen eta datu zehaz bat nola nabarmendu den aztertu nahi dugu. Gai honen buruz, komunikazioan izkutatu, makillatu edo trampa informatibo eginez. Eta botzan hitzek egin zuen komunikazio bati buruz ari gera. Batez ere alkatearen eta lehen alkatearen soldatak aurrekoan baino baxoako direla. Datuak ziren, beraz, datu ez geha sartuko eztabaida horretan. Baina eztabaidagarria da gobernu honek hainbeste gora aipatzen duen gardentasunarekin bi datu hori bakarrik aipatzea. Eta herritarrei ez jakinaraztea oraingo gobernu taldeak eta bere bi konfiantzazko karguak aurreko baino gastu handiago daukatela. Eta ez dugu baloratuko asko edo gutxi den bakoitza bere burua baloratzea. Iruditzen zaigu, publikatu zen buruz, alkateak 100% jetxi duela aurrekorekin alderatuta, informazio manipulatzea dela eta ez dela dena kontatzen. Ez zaigu iruditzen gardena, ariketa hau. Beraz, hau dena esan da, abstenituko gera. Esker. Eskerrik asko, Gonzalo. PSeren hitzartzerik, EH Bildu edo Garoa, zure aldetik zerbait esateko dik? Nahi duzun bezala. Bueno, nik bai hitzartzea galderatzen orain edo bozka ondoren, baina orain hartuko dut, aukera baldin badago. Eta lehengo hitzak eskerrak emateko baliatu nahi ditut. Eskerrak emateko, lehenik eta behin, abotxean hitz herri batzarrari, hauteskundeak irabazterakoan, EH Bilduri egindako eskaintzarengatik. Eta eskerrak ere, aldaketaren bozka egin zuten herritar hoiei. Baina ezinbestean ere eskerrak eman behar diot, azken udal hauteskundetan, zein aurrekoetan ere, EH Bilduri bozka eman zioten guztioi. Koldo eta biok argi daukagu guk gaur gauden tokian egoteko, ezinbestean urte askotan herri honetan ezker independentistaren, soberanista, abertzalearen lekuko eta printzipioak argi mantendu dituzten komunitateari esker gaudelagu gaur hemen. Guk hamarkadatan egindako lan nekaezin horren lekuko hartu dugu, bakarrikan bestelako baldintza batean. Baten batek dion bezala anomalia historiko batean, edo pazientzia estrategiko batean, deitu aldiogu, edozein kasuan gaurko errealitatea bai da EH Bildu Hondarribiko gobernukide badela. Beraz, eskerrik asko hau posible egin duzuten guztioi. Era berean, bigarren ideia bat ekarri nahi dut gaur onera, eta hitz egiten hasiko den gai bati buruz, areto honetan ere, ezta? EH Bilduko bozeramailea naizelako, baina baita ere aurretik Jaizkibel konpainiako kidea. Eta azken aste hauetan atzera begiratu dut hausnartzeko asmoz, orainan kokatzeko eta etorkizunari begiratzeko. Eta nahiko nuke konpartitu iraganeko pasarte bat zuekin, memoria joan zaidalako 2008ko irailaren 8. Egun horretan, ni Jaizkibel kanpainiako kapitaina nintzen,
eta behin kale nagusian gora eta bera egin ta gero aterki eta artetatik eta zainduko prentxaurrekoan orduko EAJ-ko alkateari, Aitor Kerejetari, eskatu nion ausardia eta lidergoa izan zezala herri honetan dugun gatazka genun, gatazka horriri erantzuteko. Urte guzti hauetan, asko gara herri honetan beldurrak ez gaituela beldurtzen ikasi dugunak. Asko gara Jaizkibelen konpainiaren eskutik, feminismoaren eskutik ahaldundu garenak. Ahalduntze prozesu horretan, udalak ez gaitu lagundu, lehengo udal horrek. Are gehiago, urte luze hauetan, udala gobernatzen zuen EAJ-aren eskutik, herriko jaietan emakumeen parte hartzearen alde zegoen edonor pertsona edo kolektibo gutxietxia izan da eta ez kontutan hartua. Eta orain, udalera aldaketa etorri da. Eta EH Bildu gobernukide egin da. Eta askok galdetu diate azkeneko egunetan. Eta orduan garoa, eta orduan alardea, tokiko gobernuak alardearen auzia ausardiaz eta udalak dagokion lidergoarekin gestionatzeko erabaki hartu du. Hau da, 2008an Kerejetari Jaizkibel konpainiako kapitain bezala eskatzen nion hori, gaurko tokiko gobernuak bere egin du. Eta horregaitik EH Bildu gaur gaude hemen. Baina tokiko gobernuak ez du bakarrik alardearen gaia arduraz jokatzeko ardura hartu. Zoritxarrez, EAJak azkeneko urteetan egindako kudeaketa kaskarraren ondorioz arazo pila bat pilatu zaizkigu gure herrian. Arazoak ditugu, historikoak, atzo bertan Mendelun auzoan esaten zizkiguten bezala. Arazoa daukagu kiroldegiaren kudeaketarekin, etxe bizitzaren arazoa daukagu, turismoa, udal langileen egoera, herrian lan egiteko aukera eskasak. Eta horregaitik, gobernukide bezala adierazi nahi dut EH Bilduk ere herrian ditugun gatazka eta arazoei irtenbide emateko konpromisoa hartzen dudala, hartzen dugula, eta Hondarribia hondarbitarrak bizitzeko herria izatea nahi dugula. Eta horregaitik, EH Bildutikan, bai herri mailan eta gauden maila politiko guztietan, izan Batzar Nagusietan, izan Gasteizen, izan Madrilen, izan Bruselasen, gure indarrak eta baliabideak jarriko ditugula Hondarbiaren alde. Eta bukatzeko hori, eskerrik asko, hau posible egin duzuten guztioi. Mila esker. Eskerrik asko Garoa. Polemiketan naiz sartuko uste dudalako gatazkatsuan egin nahi duten horien aurrean, gardentasuna izango da noski udaletxe honetan eta norberak egin ahalko ditu balorazioak, ez nahi gatazka horietan sartuko, eta gogoratu hemen denok gerela alderdi bateko ordezkari, baino tokatzen zaigun funtzio hauetan hemendik aurrerakoan herritarren ordezkari bezala arituko garela eta herritarren ordezkari bezala ausardiaz jokatzeko eta aritzeko nahia aintzat hartzen dugu. Sorte ona opa dizut gurekin elkarlanean aritze horretan eta uste dut denen ekimenez eta ekarpenak egiteko gauden guztion artean, udaletxe honek herritarren oniritzia izango duela eta espero dut oniritzia izateaz aparte herritarrak ere arro sentitzea egiten dugun lanketaz eta osatzen dugun herriaz, osatzen dugun komunitateaz beraz. Proposamena bozkatzea da bigarren alkateordearen soldataren onarpena, beraz bozketara pasako gara. Aldeko bozkak, kontrakoak, abstentzioak, beraz gehiengoz onartua. Aurrera egin dezakegu, idazkari jauna, bai? Hirugarren puntura pasako gara beraz, eta hirugarren puntuan idazkaritzatik bi aktaren onarpena proposatzen digute, bata 2023ko ekainaren 17ko udalbatzako aktaren onarpena, eta bestalde batetik 2023ko
ekainaren 28ko aktaren onarpena. Ez dakit zerbait esateri baduzuten norbaitek. Josu, zure da hitza. Bai, bekarrikan da, bueno, nik abstentzioen jokotela, nire izan, ez baten da besten. Por tanto, ez da nik puedo dar fe de un acto que no he estado. Nik ezin dut berretsi egon ez naizen bilera bat. Bueno, fe en el sentido de... Zin egin esan dut, baina ezin dut berretsi. Guztiz ulergarria da, eta nik behintzat ulertzen dut. Beraz, aldeko bozkak, aurkakoak eta abstentzioak, 3. puntua ere gehiengoz onartua. 4. puntura gizarte kohesiorako batzordetik datorren puntua da hau, eta bertan Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Hondarribiko Udalaren arteko hitzarmenaren luzapen gehigarria sinatzeko proposamena da. Etxez etxeko laguntza zerbitzuari finantzazioan laguntzeko puntua hain zuzen, hitzarmena hain zuzen. Josuri emango diot hitza, zinegotzi arduradun bezala. Kaixo, arratsaldeon. Igorrek esan bezala, azkenean sinatua genuen hitzarmena 2023 urtea bukatzarekin batera iraungi egin da, eta diputazioak urte batzuk darama etxeko laguntza zerbitzua finantziatzen laguntzen, eta urte behintzat erabaki du laguntza horrekin jarraitza. Ez dakigu ere noiz arte izango den, baino positibotzat ikusten dugu laguntza, egia da aurrekontuetan partida bat onartzen dugula, baino batzordean pasa ziren datuak bezala, eta esan daiteke, 2022 urtean adibidez diputazioaren finantziaketari esker, zerbitzu guztiaren 25% kubritu ahal izan genuela, ez? Orduan uste dut garrantzizkoa dela luzapenari oniritzia ematea. Bai, etxez etxeko laguntza hitz egiten ari garela, aprobetxatu nahi dute esateko eta komentatu genuen moduan, 2024 urte honetan esleipen berri egingo dugula, orduan ikusiko dugula rekurtsoak baditugunez, diputaziotik laguntza jasoko dugunez, eta aurrekontutan onartua dagoenez, proposatu nizuen bezala, hausnarketa bat irekitzen dugula, zaintza eredua ere, erdigunean jarriz, etxeko laguntza zerbitzu egoki bat emateko. Eskerrik asko. Norbaitek zerbait esan asmo du? Ez, bozketara pasako dugu beraz. Foru Aldundia eta Hondarribiko Udalaren artean etxeko laguntza zerbitzua finantzatzeko hitzarmen proposamenaren aldeko bozkak. Aho batez onartua. Hiri eta lurralde antolaketako batzordetik dator 5. puntua, eta honela dio, Uliazpi Fundazioko eraikineko obrak direla eta eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zergaren 185%ko obaria aplikatzeko interes orokorreko obra aitortzeko proposamena da. Eta estitxuri batzordeko arduradun bezala emango diot hitza. Eskerrik asko Igor, arratsaldeon guztioi. Igorrek aipatu duen bezala, kasu honetan Uliazpi Fundazioak eskatzen duen obari bati buruz da puntu hau. Izan ere, obra txiki bat egiteko lizentzia eskatu zuten, eta baita ere beraiek ulertzen zuten obra honen xedea, interes bereziko obra bai gizarte edo udal onurarako zela, eta beraz indarrean daukagun ordenantza fiskalak jasotzen du bere 8. ataleko, 18. artikuluan, eta beraiek justifikatzen dute, beraiek Foru Aldundiaren erakunde autonomo bat dirala, gizarte politiketako departamentuari atxikia, eta Gipuzkoan adimen urritasuna duten pertsonen eta haien familien bizikalitatea garatzen laguntzen duten zerbitzua eta laguntzak ematen dituztela. Beraz, guk ere ulertzen dugu izaera sozial hori dutela, eta beraz batzarrak duen eskumena obari hau onartzekoa, horixe da ekartzen duguna. Eskerrik asko. Galderarik badago, gaiaren inguruan. Arratsaldeon.
Ongi baderitzozue beraz, bozkatzera pasako gara, aldeko bozkak, obari hau aplikatzeko aldeko bozkak. Aho batez onartua. Jasota. Seigarren puntua proposamenen atarikoa da, eta seigarren puntuak dio bake epaia eta ordezkatzea eta ordezkoa barkatu izendatzeko proposamena. Zentzu honetan aipatu beharra daukat, bake epailearen agintaldia amaitu zela, eta lanpostu huts hori udalonek iragarri duela deialdi publiko betetzeko aukera. Deialdi publiko horretara 9 hautagai aurkeztu ziren, eta gaur proposamen bat ekarriko dugu, eta proposamen hori aurrera ateratzen baldin bada, Justizia Auzitegi Nagusiko Gobernu Salak izendatu beharko du 4 urtetarako gaur hemen egiten ditugun proposamenak. Titularra eta ordezkoa izendatu behar ditugulako. Beraz, 9 hautagai hauetatik, bere garaian, uda garaian hitz egin genuen, ezarri genituen bozeramaile batzordean irizpide batzuk, zeintzuk ziren, saiakera egin genuen uda ostean edo behintzat proposamen hauek mahai gainean jartzeko, eta ezezkoak jaso genituen hautagai batzuren aldetik, eta beraz atzeratu eginda prozedura. Baina uste dut, azkenean sarri genituen irizpide horietatik, hau da, alde batetik generazio arteko errelebo bat edo eman behartzela hitz egiten aritu ginen, lehenetsi nahi genuela emakumezko bat izatea altzela titularra, euskalduna izatea ere lehenetxiko genuela, hondarbitarra izatea, herriaren testu ingurua ezagutzen zuen pertsona izatea, eta horrela albazen baita ere titularra eta ordezkoa neska eta mutila izatea ere hitz egiten aritu ginen. Eta, egiten dudan proposamena da, Irati Elberdin Robles izendatzea bake epaile titularra, eta Urtzi Etxabe Arozena izendatzea bake epailearen ordezkoa. Aipatu dudan bezala, eta jakinda gurean hamarkada luzeetan lanean aritu den, funtzio hauetan lanean aritu den, pertsona edo egindako ekarpena goraipatu nahi dut, baina gaur eguna da guk proposamena onartzekoa, eta behin Euskadiko Auzitegi Nagusiko salak berresten duenean, egingo dugu titulartasunaren aldaketa hori, eta espero dut aukera izatea udalbatza honetan zinegotzi guztien artean, orain arte jardunean aritu den bake epaileari bere lana eskertzeko aukera izatea, eta errelebo hori irudikatzeko edo esku aldaketa hori irudikatzeko ekitaldi bat egitea, eta hori proposatuko dut gaurko egunean baldin eta ados baldin bagaude. Norbaitek hitz hartzeko zerbait esatekorik? Beraz ongi baderitzozue, bozketara pasako gara. Irati Elberdin Robles bake epaile titular bezala eta Urtzi Etxabe Arozena ordezko bezala izendatzeko proposamenaren aldeko bozkak. Aurkakoak? Abstentzioak? Beraz, gehiengoz onartua. Jasota. Gobernu organoen kontrolari dagokionean, 7. puntuan, 2023ko 3720 zenbaki duen dekretutik 3852 zenbaki irarteko dekretura, eta 2024ko lehenengo zenbakitik 140 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri ematea datza. Ez dakit norbaitek galderarik baduen dekretu hauen inguruan. Berri emanda ulertuko dugu. Eta
zortzigarren puntua erregu eta galderak egitea proposatzen dut, eta honetan alderdi sozialistako kideek helarazi zutenez atzo burututako bozeramaile batzordean 3 galdera egiteko asmoa, beraiei emango diet hitza, lehenbizi. Noemi, mesedez. Sí, gracias, arratsaldeon. Eskerrik asko. Ulertu genuenez motza izango zela auzoko bilkura, uste genuen denontzat interesgarriak izan zitezken gaia jorratzeko. Gaur egun eskuartean ditugulako jakin nahi genuen zein fasetan dagoen aldiriko busa, hiriko busaren gaia, kasino zarrean ere ia emaki da eta lizitazioa nola doazen, eta bestalde zerbitzu soziala muliaten jartzeko lokal berria. Lehenengo galderari Estitxuk erantzungo dio, bigarren galderari Josuk, eta hirugarrenari berriro Estitxuk. Beraz, Estitxu zurea da hitza. Eskerrik asko. Bai, autobus urbanoaren inguruan, esan mahai tekniko bat eratuta dago, izan ere espediente administratibo honetan departamentu batek baino gehiago parte hartu behar du. Ordan mahai teknikoa eratuta dago, eta uste dut nospaiten komentatu genuen bezala, azterketa ekonomikoari iritzi genion, iritzi teknikoa zen, etzela egin behar bezain sakona edo ez zitula hainbat aldagai kontutan hartu, eta beraz berriro ere azterketa ekonomiko hori egiteko eskaria egin dugu. Badakigu hainbat proposamen ezberdin helaraziko dizkigutela frekuentzienak, hor dago koska handiena, eta esan beharrean nago Aldundiak aurkeztu berri duen proiektuaren gabeziak ikusita, aste honetan ere eskatu diogula, ea nolabait aztertu dezaten ere nolabait urbano honekin paliatu dezakegun gabezi horien, edo ez dakit paliatu, amortiguatu edo nolabait eragin dezakegun horretan. Oraindik ez dizkigute aurkeztu alternatiba horiek, baina pentsatzen dut ez dakit, hilabeteko epean edo izango ditugula, eta zuekin partekatuko ditugu hauen egokitasuna aztertzeko. Bai, Josu? Bai. Taberna o kafetegiari dagokionez, ez da lehenengo aldia galdetzen duzutena, eta esan behar dugu pasazaitzuen dokumentuan eta gobernabilidade planean badagoela gure prioridade moduan, 77. Neurriaren barruan. Hemen daude 4 urteko neurriak, baina horrek ez du esan nahi 4 urte jarriko garela hortan. Elkartu gera, bai kontrataziotik, elkartu gera gizarte zerbitzuko teknikariak, lehen bai lehen, tramite hauekin hasteko. Paper gainean, paper txuri bat aurkitu genuen, eta behintzat gainean baldintza batzuk ipintzen idazten hasiak gara. Orain lehenengo prioridade moduan daukagu gizarte zerbitzuen karterako babesgabetasun egoeran dauden adingabei harrera emateko zerbitzu ateratzea, eta hori ateratzeko dago, hori bukatuta tabernarekin jarriko gara lehen bailen. Eta hirugarren galdera, Estitxuk, esan dugu berriro. Barkatu. Bai, gizarte zerbitzuak muliatera eramateko obraren arira, esan proiektu basikoa aurkeztu zen, proiektu basiko horretan nolabait kontrastatu genuen aurkezten zen horrek betetzen zituela hemendik egindako eskariak, eta baita ere aurkeztu zitzaigun aurrekontu bat, aurre ikusten zena, baino garestiagoa, aurre ikusten zen etzala 1 milioira iritsiko, eta orain aurkeztu digutena 1.400.000 eurotara igo da. Baina, jakita prezioa, material eraikuntzaren prezioak gora egin dula, onartu da ere aurrekontu hori, orain exekuzio proiektua egiten ari dira, eta idazten ari direnekin adostu dugun
albalitz martxorako proiektuak egon beharko lukeela, izan ere, hainbatetan azaldu dugun bezala, gure asmoa da kreditu aldaketetan sartzea proiektua egiteko aurrekontua. Aurreko astean izandako bilera redaktoreekin aipatzen digute plazoetan doazela eta baietz beteko dutela martxoko helmuga hori. Beraz, momentuz horrela. Oso ongi erantzun da, jasota? Bai? Beste galderarik edo? Horbaitek? Bai, Horrela Gonzalo? Bai, mi esker Igor, duela bi udal bat, garoak inzun galdera bat, dekreto baten buruz, uste 3.000 izan daiteke, o 71, uste ziela, eta haren erantzuna, o galdera horren erantzuna, zai gaude, zen esan genuen guk ere nahi genuela erantzuna. Ba, momentu honetan ez daukat dekretua eskura, eskertuko nuke atzo elkartu ginenean gogoratu izan batzenit eta bertara ekartzeko dekretua aukera izango banu, ba, eskertuko nuke, baino orain memoriz hori esan duzun bezala 3.000 edo gaur egin dugun bezala gobernu organoen kontrolaren barruan urtean 3.500 piko dekretu dira eta guztiak ez ditut orain eskura, are gutxiago duela hilabete batzutakoa baldin bada. Udalbatzan aipatzea nahi bada, arazorik gabe, baina oraintxe bertan ez daukat eskura dekretu hori eta ezin ditut azalpenak eman dekretuari buruz, ez dakidalako zertaz den, baino hurrengorako gogoratu idazu mesedez udalbatza guztiak egin aurretik burutzen dugun bozeramaile batzordean eta ekarriko dugu dekretua eta dekretua hitz egingo dugu arazorik gabe. Barkatu zenbakitikan, 3.571 esan dut, 3.271. Eta ez da beharrezko udal batzan, idatzi zerantzun edo hurrengo hiri batzordean, nahikoa da. Oso ondo, ba, jasota. Besterik bada? Ba, beraz, Urtarrileko udalbatza ezohikotasuna egunagatik izendatu dugu, baina Urtarrileko udalbatza burututa, enplazamendua luzatzen dizuet, otsailean burutuko dugun hurrengo udalbatzara eta bitartean segi bizkor. Mila esker guztioi.